Denbora asko da menkigu gure ikaslei aukera ahalik eta gehien ematen, ez? Izan ditugu aurten batez ere, izan ditugu beraientzako gauza bereziak, beti ere dauzkate elkarrizketa klaseak eta prestakuntza bereziak, ez? Beti begiratzen dugu beraiek izan dezaten aukera gehien. Horretarako aurten azterketarako prestakuntzarako ekitaldi bereziak egin ditugu eta aurrentzat ere ikusi izan dezuen bezala. Baina egia da, guk orain nahi duguna da pixka bat hori herrian bizimoduan ere sartu, ez? Hirueleaniztasunari buruz eta beti hitz egiten da, eta guk pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela klasetik kanpo ere izan dezaten espazio bat, non hori guztia praktikatu eta bere eguneko bizitzan izan dezaten aukera hori. Eta horretarako, badakizuen bezala daukagu gure helduaien klaba, gure ikaslentzako dena batez ere, baina askotan irekia izan da, edo izaten da Tolosar edo beste tokiko jendeari ere bai. Aukera eman nahi dugu, bai gure ikasle eta bai beste herritar guztiei izan dezaten ere bai, gure zerbait jaso dezaten, ezta? Eta ikus dezaten ingelesa edo beste hizkuntza batzuk ez direla klase inguruan geratzen. Horretarako hitz egiten ari gara poliki herriko beste eragile batzuekin edo beste komertzioekin edo ikusten zuen bezala Denestekin ja bigarren urtez lanean ari gara eta beste sorpresatxo batzuk ere prestatzen ari gara herritarri ere gauza guzti hauek eskura jartzeko. Egia da ingleskonera jende asko hurbiltzen ari dela, geroz eta gehiago, baina oraindik usteet beldur puntu hori badakizu euskaldunak pixka bat. Horretarako lotxatiak garela eta kostatu egiten zen, baina inongo beldurrik gabe etor daitezela, ze oso ondo pasatzen dugu eta gainera lantzeko espazio hori oso importantea da. Txikitxoenak gehien disfrutatzen dutena dira eta horiek gozatzen dutela, egun guztietan egin diren ekintza guztiak gozatu dituzte eta oso ondo pasa dute eta espazio polita da bereiek ikasteko.